Asteburuerako Herrigoiti aldera joango gara, Bizkaigane elkartea bisitatzeko. Ardi eta behi esnea erabiliz egiten dituzten esnekien sorta zabala erakutsiko dizuegu. Jarraian, Genia agroproiektuaren berri emango dizuegu. Bertan, Arabako sektore osoak parte hartzen du. Beste bi albiste ere laburbilduko dizkizuegu. Okintza eta gozogintza tradizionala sustatzeko kanpaina berria eta berdel labelduna. Azkenik, desagertzeko arriskuan diren bi arraza autoktono izango ditugu hizpide. Bilano txakurra eta pottoka. Biak Euskal Abere ondare oparoaren parte dira. Bizkaigane elkartea duela 40 urte sortu zen, abeltzaintzan jardutea erabaki zuten 3 gaztek bultzatuta, naiz eta ordura arte haietako inork zuzeneko harremanik ez izan sektorearekin. Duela gutxi laboral kutxa lorra saria jaso zuten gazte ekintzaileen atalean, proiektuaren barruan 5 gazte sartzeagatik. Gaur egun, batzuen erretiro eta alde egiten ostean, Bizkaiganek 10 langile ditu. Kooperatiba esne behiekin hasi zen, gehien bat esnekiak merkaturatuz, eta handik gutxira ardilatxak ekarri eta produktu sorta zabaldu egin zuten. Bitxael jaioberri ondoan dituela, Leire Soruetek Bizkaigane aurkeztu digu. Bizkaigane elkartea izate sortu zen 40 urte baino, gehitxo hau edo, da hemen Herrigoitziko lagun bizen artean eratu ebien, pizkat ikusita, eben asmoa zen, sektorean gure biela lanean eardu, da ordune pentsa ebien, bakitza behan aldetik egon baino, hoba zala elkar lanean egitea. Nekazaritzari pizkat irankortasun hori ematea, eta Bizkaigane elkarteari irankortasuna eman alizateko, belaunaldi errelebo bat behar zala, da orduan, gaztandegi zarra edo kortazarreak nolabait txiki geratzen zidan, zahartuta egon zirela, da orduan, espalditik zebiltzaten, proiektu horregaz buruan, da oen dara maguz, 3 urte, Kortabarrietan, da horri esker lortu dugu, kooperatiban mailan jarraitzea, eta belaunaldi errelebo hori baimendu alizatea. Animalien ongizatea eta ekoizpenen kalitatea gogoan, eredu ekologiko eta estentxiboa lantzen dute. Abeltzaintza eredu hori Bizkaiganeren bereizgarria izan da sortu zenetik. Biologoa eta Derioko nekazaritza eskolan trebatua, Leirek landareen munduan ziharduen. Baina amatasun baja baten ondorioz, Bizkaigane ezagutu zuenean, abeltzaintzak eta kooperatibaren ereduak zeharo erakarri zuen. Haien lan antolamenduari esker, bazkideek oporrak, asteburu libreak eta ordutegi itxiak izan ditzakete. Abeltzaintzako ustiategietan hori ez da bat ere ohikoa izaten. Lantalde barik ez dozu lortzen zure bizitzagaz konziliazio hori lortzea. Argi dauzu bakarrik ezoa da zainora batez ere sektore honetan, orduan nik uste dut Bizkaigane suposatzen dagoena dela, hori batetik, errelebo jarraitasun hori batetik, baina ez bakarrik erreleboak gure taldeari dagokiolez, baizik eta sektore eta nekazaritza eta abeltzaintzari irankortasun bat eman alizatea, argi dau talde mailakoa izena dela, kooperatiba mailakoa izena dela. Eguraldi kaskarra egiten duenean izan ezik, behiak goizean jetzi ondoren kanpora ateratzen dituzte. 100 hektarea dituzte bazkatzeko eta zuainak egiteko. Urte esazenen arabera, aldakorra izaten da, erazten deko guzan behizek, normalean egiten dugu 50-40 buru inguru. Lehenengo orduan ekarten dugu goizeko eraztaldirako, gero jaten ematen jaki, eta gero badoaz kanpora. Hori funtsezkoa da, azkenean euren ongi izaterako beharrezkoa dana. Gero arratzaldez barriro ekarten dugu, bigarren eraztaldirako, eta gero gabez berriro badoaz kanpora. Guk manejetan dugu zen arraza garbiak baino ez direz ekoizpen altuko
buruak eta bilatzen dana, baizik eta momentu oron edo gehienetan kanpoan eta biltzen direzenez, behitzen dana da batez ere rustizidade hori, kanpoan ibili ahal izatea eta esne ekoizpena baino. Latx arrazako buruak dira eta iazko lehortearen ondorioz aurten erditzeak berandu datoz. Arkumeak badaude, baina oraindik ez dira jesten hasi. Egun manejetan dugun artadia, ardi latzana da. Urtean zehar guk errespetatzen zagu beran ziklo naturala, orduan guk abuzturako aritoak eta askatzen dugu sartadiagaz. Eta gero oin parto garaian sartuta egauz, pizkat atzeatuta, igezko da ziketea zela eta pentsetan dugu besteak beste, izan daitekela zaitariko bat. Eta laster azten garenean, mendik hilabete parera edo eraztaldiagaz hasiko gara, eta hortik aurrera ardi gaztaia eta esnekiak eta ekoizten. Jestekela behientzat eta ardientzat egokitua dago. Euskadin horrelako jestegela gutxi daude. Lan denbora ia erdira murrizten da. Behitzek egazten dugu urte osoan zehar eta ardizek egiten dugu bakarri sasoian. Aldi beran egin alizateak suposatzen dozku guretzako denbora laburtze importante bat, garrantzitsu bat. Azken finean, kortazarretan egiten ginen izaten zan lehenengo behitzak sartu, eratzi, gela bera garbitzu eta gero hartadia sartu. Horrek suposatzen euskun guretzako, igual 3 ordu tardi, egon behar izatea, erazten. Gaur egun, bikide gauzele, aldi berean, batek egiten dauz behitzek eta beste batek egiten dauz ardiak. Horrek suposatzen da guretzako, beste lan batzuetarako denbora ukializatea, ordu beten, ordu tardin egiten dugulako bizek aldi berean. Orduan, alde horretatik eta nengarentzako beste hobekuntza bada. Eraikin berean, baina ukulutik guztiz bereizita eta isolatuta, Bizkaiganeko gaztandegia dago. Hainbat kamera, biltegi eta aretotan antolatuta, eroso eta espazio zabalean lan egiteko aukera ematen du. Espazioetako batean, Eneko behi esne gordina botilaratzen ari da. Bezeroei botilak berrerabiltzeko aukera ematen zaienez, plastikoen kontsumoa nabarmen murriztu da. Beste areto batean, jokin eta txiplas gazta freskoa egiten ari dira. Txiplas Bizkaigane sortu zuenetako bat da. Gaztandegiko eguneroko jardueretako 2 baino ez dira. Deko gulez, elaborazio lerro desberdin bat dala esne gordina, gorniagaz egindako produktuak eta bestie da esne pasterizatuagaz egindako produktuak. Horrek eskatzen euskun, elaborazio gelak banatuta aukitea, ondutze kamara desberdinetan aukitea, eta gero bestetik azalera mailan guretzako lankideentzako hobekuntza handia izen da eta saneadari begira dana barriztuta eta dana barri galez salto importante izen da. Bizkaiganeren esnekien aukera oso zabala da. Deko batetik sasoizko produktua direzenak ardiesneagaz indakoak, batetik ardiesne gordinagaz indako gazta ondua, da gero bestetik ardiesneagaz indako rulotxue dela gazta hilaktiko bat, eta hori bakarri sasoen egiten dugu. Da gero behiesneagaz indakoa, dekogu zain bat, dekogu batetik egiten dugu, gu gara gitzenetariko bat mantentzen dugula esne gordinan salmenta zuzena, gero bestetik egiten dugu gaztai freskoa, jogur naturalak, eskolentzako egiten duguna, formato desberdinetan, gero egiten dugu berrin antzekoa da pasta blanda motako guk esaten zaguna edur maluta, hortaz aparte egiten dugu betiko gaztai ondua, gordinagaz, egiten dugu gero bedarduna esaten zaguna da beste laktiko mota bat, eta egiten duguna da gero galako dierbaz proen salezantzeko bedarrekaz eta ondu.
samurra esaten zaguna, dala kesonatan parekoa do, da gazta urdine, behi esnie gazte, da gero betiko, lehengoko gazta zarran bestekoa, ez horren fuerti, baina baiten dugu oraindik, hola, gazta hori mota bat. Da euretariko batzuk izen direz, lehartik erregaz garatutako produktu batzuk, beste, gazta urdine, bedarduna eta gazta izamurra. Merkaturatze bide nagusia zuzeneko salmenta da. Teknika jasangarriekin ekoitziak eta prestatuak produktu osasungarri eta kalitate oneko hauek azoketan, kontsumo taldeetan, Bizkaiganen bertan eta ikastetxeetan saltzen dituzte. Guretzako salmenta puntu garrantzitsuna beti izan dira salmenta zuzena hori hasteko eta izan dire betiko asteroko plazak. Astenetan Gernikako plazan gauz, eta barikutan Mungiko plazan. Hortaz aparte, egiten dugu, kontsumo talde desberdinekaz egiten dugu elkarlana, eta eureko hornitzen duguz. Hainbat eskoletako jantokia be hornitzen dugu jogurrekaz eta gazta freskoekaz, formatu desberdinekaz. Da gero egiten dugu be salmenta zuzena, bai etxezetxekoa, zein, hemen zuzenean, edonorren etorri ez gero, hemen eskuratu dezake edozein produktu. Sortze printzipioak urratu gabe, Bizkaigane bere abere eta produktu sorta zabalduz joan da. Hilabete gutxi barru, haragi produktuak merkaturatzeko zatikatze gela eta lantegia abiaraziko dute. Momentuan horretan gauz, gaztandegi zarra pizkate berrerabiltzen eta horretan gabiz, hemendik 3 hilabete edo hilabete egitzitara, gai garen aktibitatea martxan jartzeko, obradore txikitsu bet, sala de despice eta sala de evaluazion txiki bategaz, eta asmoa da, txarriki eta txalak, bildotzak, eta txarriekaz, txorizoak eta saltzitzoia egin ahal izatea, dana ekologikoan, eta hortik abiatuz, horren urratza be, izango litzateke, etorkizun labur batean edo hortain batean, mataderoaren asuntoa be, bideratzeko aukera dekogun, ze hori be, horrek be, beste hausnarketa eta beste borroka bat suposatuko lukelako. Bizkaiganeren abeltzaintza eredua jasangarria eta hurbila da. Gainera, bere lan metodoagatik ere nabarmendu da, bazkideen bizi kalitatea hobetu eta gazteak lehen sektorearekin bat egiteko baldintzak erraztu egin ditu. Aurreko astean, Arabako nekazaritza sektoreak Eusko Jaurlaritzarekin eta Arabako Foru Aldundiarekin batera ustiategien bizizikloa aztertu zuen. Gen-i Agro proiektuaren eskutik, aberek, garlanek, uagak eta neikerreko idazkaritza teknikoak ustiategien ingurumen aztarna jorratu zuten. Gaur aurkeztu behar dugun programak 2 helburu ditu. Gure nekazaritza eta abeltzaintza ustiategien karbono dioxidoaren igorpenak zeintzuk diren jakitea, eta tresna objektiboen bidez, gure lurzoruek karbonoa hartzeko ze ahalmen duten kuantifikatzea. Bai nekazaritza sektorerako, bai gizarterako, nekazaritza eta abeltzaintza jasangarriagoa egiten saiatu behar dugu. Kontutan izan behar dugu gure lehen sektoreak kapazitatea handia duela CO2 absorbitzeko, jasotzeko, hartzeko, eta hor lortu barra daukaguna da alde batetik ezagutzea zein den egoera momentu honetan, kultibo bakoitzak zenbat jasotzen duen, zenbat absorbitzen duen, zenbat xurgatzen duen atmosferatik, eta gero ikusi barra daukaguna da ze praktika egin ditzazkegun, ze teknika erabili ditzazkegun nekazaritzan, hori oraindik handitzeko. Lortuz alde batetio, neutraltasun klimatiko horri gure ekarpena sektoretik egitea, eta bestetik askoz eraginkorragoak izaten, elikadura eta elikagaiak sortzen. Datozen urteetan elikagai beharra handia izango dugulako aldakorra den egoera batean eta aldaketa klimatiko horre gainea
eginarazi beharko digu neurri asko hartzea elikagai horiek modu eraginkor batean sortzeko. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak sustapen kanpaina berri bat bultzatu du okintzari eta gozogintzari babesa erakusteko. Hainbat arrazoirengatik, sektorea krisi larrian dago. 3 lurraldeetako gozogileen presidenteek eta okintza tradizionaleko gremioko buruak hartu zuten parte kanpainaren aurkezpenean. Bueno, el poder tener unas ayudas. Laguntza espezifikoak jasotzea garrantzitsua dela uste dut. Elikadura kateko beste sektore batzuk dagoeneko laguntzak jasotzen hasi dira. Eta badirudi orain gure txanda dela. Etorkizuna itxaropentsu ikusten dugu. Positivo el futuro, la verdad. Gure helburuetariko garrantzitsuena da hemengo jendea edo jendeak gugana heltzea eta gugana etortzea maitasunez edo bihotzetik egindako produktu oro dastatu alizateko. Arrantza sektorearekin batera, Arantxa Tapia sailburuak berdel labela aurkeztu zuen Hondarribian. 2 baldintza behar dira labela eskuratzeko. Berdelaren harrapaketan arrantza tresna tradizionalak erabiltzea eta kalitate egiaztatua izatea. Gure arrantza flotaren berdel harrapaketak bereiztean datza kontua. Bertako berdela arrantzatua gure arrantzontzietan, kalitatezkoa eta aurtengo berezitasuna zigilua, Euskolabel zigilua. Euskolabel zigilua azken finean kalitatea eta jatorriaren adierazle garrantzitsu bat da. Eta zentzu horretan kontutan hartzen da beti bezala gauza horiek, baina kalitatean freskotasuna, azalaren itxura, trinkotasuna, gauza guzti horiek ere kontutan hartzen dira. Euskolabela berdelaren merkatuko balioa hobetzeko tresna ona da. Gainera, mesedegarria izango da arrantzaleentzat eta kontsumitzaileentzat. Bertoko abere arrazak geure arbasoengandik jaso dugun ondare aberatsa dira. Hoietako batzuekin, ardilatx eta piriniar beiekin adibidez, errolda garrantzitsuak osatu dira, etekintsuak direlako. Beste batzuk ordea, zokoratuta geratu dira, baserrietako lanak mekanizatzearen ondorioz eta kanpotik ekarritako arraza emankorragoen ondorioz. Baina oraindik ere beharrezkoak dira ingurunera egokitzeko duten gaitasunagatik, biodibertsitaterako betetzen duten funtzioagatik eta euskal kultura adierazpenekin duten harreman estuagatik. Sopuertan, Pedro, Juanan eta Mertxe Enkarterriko Bilano arrazako 4 bikain paseatzen ari dira. Gure txakur ondarea Bilano arrazak eta Gorbeia eta Iletsua arditxakur barietateek osatzen dute. Bilanoa abeltzainek erabiltzen zuten mendian ganadua harrapatzeko. Montxina arrazarekin lan egiteko txakur hauek ezinbestekoak ziren. Gaur egungo errepideak eta azpiegiturak artean espaitziren existitzen. Orduan, behiak harrapatzeko ezinbestekoak ziren. Gero, gauzak aldatu egin ziren eta jada ez dute lehen zuten zeregina betetzen. Gaur egun errondan 450 bilano baino gehiago daude. Duela 100 urte eskas askoz gehiago ziren, baina arrazaren estandarra 1998 arte etzen finkatu, Bilano Azleen elkartea sortu zenean. Azleen lan handiari eta administrazioaren laguntzari esker, gaur egun besteak beste, gurutzaketak egiteko programa informatikoa badago. Se ha hecho un estudio informático. Informatikaren laguntzaz, gurutzaketak simulatzeko aukera ematen digun plataforma jarri dugu martxan. Nire txakurremea arreske badabil eta gurutzatu nahi badut, hasteko animaliaren datuak sartu beharko ditut, nolabaiteko odolkidetasuna ba aldagoen ikusteko.
Hala balitz, semaforo gorria aterako litzaidake gurutzatu behar ez dudala ohartaraziz. Txakurren eta oroar animalien arteko odolkidetasuna oso arriskutsua da gaixotasunen gaiagatik. Beraz, kasu horretan emea estaltzeko ezezkoa emango da. Kalifikaziorik ez izatea izan daiteke beste arrazoi bat. Txakurrak kalifikaziorik ez badu orduan ez dakigu ze ezaugarri dituen eta ezin izango dugu gurutzatu. Bestalde, elkarteko teknikariak informazio jakina ematen dizu komeni zaizun txakurrari buruz. Hainbat ezaugarri aintzat hartu beharko dirata. Buruaren egitura, gorputz adarrak, ile geruza. Horretarako, teknikarien aholkularitza nahitaezkoa da. Gaur egun txakur batzuk ehizarako erabiltzen dira, basurdeetarako, baina baita baserria zaintzeko ere, eta lagun gisa ezin hobeak dira. Erreskate lanetan ibiltzen diren 4 txakur ere baditugu. Beste bat ardiak zaintzen dabil. Txakur hauek edozertarako erabil ditzakezu. Irakasten diezun guztia ondo egingo dute eta. Juananentzat lehen bilanoa da, baina Artzentalesko bere familiak lanerako erabiltzen zituen. Amaren aldetiko aitonak mendiko abereak zituen, baita horrelako txakurrak ere. Beraz, tradizioari jarraitzeagatik eme hau hartu nuen. Txakur esanekoa da, oso maitekorra, eta ezaugarri oso onak ditu. Argia, maitekorra, etxeko zaindari oso ona, familiarra, indartsua, azkarra, bera mendian ikusteak poza ematen du. Etxekotua, lagun ona, divertigarria, bere buruaz segurua, ondo sentiarazten zaitu. Enkarterriko bilanoa ondare genetikotzat jo izana azleentzat oso garrantzitsua da. Pedrok bilano txakurraren ezaugarriak identifikatzen lagundu digu. Lo primero que tienes que ir mirando es la estructura general. Lehenik eta behin, txakurraren gorpuzkera orokorrari begiratu behartzaio. Azteko ile geruzari. Orban zuriak edo kolorezkoak izan ezkero, hobe aurrera ez jarraitzea. Muturra luzea izan behar da, eta bularra oso zabala. Muy ancho. Aurreko hanka jarrerak, zuzenak eta beherantz. Eta izatxa, datu hau oso garrantzitsua da, igitai forman. Un dato muy importante. Cola fina. Kurbatua eta fina. Cola muy fina. Luego, lo que es el dorso lumbar. Eta bizkarraldea zuzen. Completamente recto. Yo creo que es una obligación que tenemos. Arrazak zaintzea derrigorrezkoa da. Euskal kultur ondarearen parte direlako. Beraz, gure arrazak eta kultura zaintzeko bete beharra dugu. Nuestra raza, nuestra cultura. Egun gutxira, Pedrorekin hitz egin genuen berriro, galtzeko arriskuan zegoen beste arraza autoktono bat hobeto ezagutzeko. Polloka. Euskal Herriko mendiko zaldiarekin eta Enkarterriko astoarekin batera berreskuratu beharreko zaldi arrazetako bat da. Pedroren polloketako batzuk 600 metroko altueran topatu ditugu Turtziozeko Belloto mendian. Oso menditarrak direnez, aske bizi dira, ukuiluetatik urrun. Beste arraza autoktono batzuekin, montxina beiekin adibidez, eta basa animaliekin partekatzen dute mendia. Belazean, basurde aztarnak ageri dira. Turtziozko mendietan banatuta dauzkan polloka taldeak aldizka bisitatzen ditu Pedrok. Elkarteko presidentea da eta odolgarbiko abelburuei buruzko datuak eman dizkigu. Garai batean baserrietan erabiltzen zuten eta txikia zenez baita meategietan ere altuera txikiko galerietatik mineralez betetako bagonetak ateratzeko. Gaur egun zaldi klubetan erabiliak dira. Primeramente se emplearon en las... Tamaina txikikoak zirenez. Lehendabizi, mehatze galerietan erabili ohi ziren, bagonetetatik tiratzeko.
Hori aspaldi izan zen. Horrez gain, baserriko lanetarako ere erabiltzen ziren. Baina mekanizazioa, traktoreak eta gainerako aurrerapenak zirelata, baztertu eta mendian geratu ziren. Mendian euren kasa ibiltzen zirenez, beste zaldi batzuekin gurutzatzen hasi ziren, eta odol garbitasuna galdu egin zen. Gero, elkarteak eta foru aldundiak esku hartu zuten, eta 88 edo 89 urtean arraza berreskuratzen hasi ziren. Lehenengo eta behin, zaldi behorrak aukeratu eta genealogia basea abiarazi zuten. Gaur egun odol garbiko 800 edo 900 buru ditugu. 800-900 cabezas en pureza. Ez dira gehiegi zaindu behar eta erditzeko erraztasun handia dute. Errapetik kendu zaien zaldikumeak baino ez dira ukuluratu behar, hilabete bakanetan gainera. Morfologia aldetik identifikatzen errazak dira, haien garaiera bereziki aipagarria da. En primer momento lo que primero te pega a la vista. Ikusten duzun lehen gauza ile geruza da. Geruza beltza da, batzutan gaztainkara ilun-iluna. Beraz, potxoka definitzen duen lehen gauza hori da. Gero garaiera dago, 1,15 eta 1,30 artekoa. Burua animaliaren tamainarako handi samarra da. Belarriak txikitxoak dira eta elkarri begira daude. Eta hankaiarrerak zuzenak eta sendoak dira. Hanken indarra eta azkartasuna euren burua salbatzeko dira ihes egiteko. Giza begiek ikusten ez duten distantziara ikusten dute. Mugimendua ikusten dute, harrapakariak kontrolatzeko da. Controlar las presas. Arraza honek eta beste batzuek gure mendietan duten presentzia ez ezaguna da jende askorentzat. Baina funtsezkoak dira biodibertsitaterako eta mendiak eta larreak garbi edukitzeko. Potxoka benetako lorazaina da. Participan en una función de limpieza. Mendien garbiketan hartzen dute parte, suteak saiesteko eta bar. Gainera, biodibertsitatearen parte garrantzitsua dira, eta aniztasunaren katean oroar haien presentzia beharrezkoa dela uste du. Por lo tanto, es necesaria que esté. Abeltzainei lanak erraztea oso garrantzitsua da, arraza horiek zaintzen eta berreskuratzen jarrai dezaten. Sarbideak, mendiko askak eta osasun kanpainetan erabili beharreko itxiturak hobetzeko lanak aspalditik bultzatzen dira. Estamos en un corral, en un cierre. Elkarteak foru aldundiaren laguntzaz egindako itxituran gaude. Parasitoak hil, errapetik kendu, gai horiek guztiak hemen egiten dira. Lehen ez zegoen horrelako abantailarik, beste modu batez lan egiten zen. Eta hau guztia lortu ahal izan da aldundiari esker, beharrezko laguntzak eman zituelako, eta elkarteko abeltzainek egindako lanari esker. Los propios ganaderos como es la asociación. Bilano txakurra eta potxoka administrazioaren laguntzaz berreskuratu eta zaindu egiten dira, baina batez ere abeltzain talde jakin baten ardurari esker, arraza etekintsuak ez izan arren, horien alde lan egiten jarraitzea erabaki dutelako. Ondare aldetik duten balioaz jakitun, euskal arrazak ez galtzea lortu bada ere, lan handia falta da oraindik ere egiteko.